aurten 2016 garren urte hontan akordioaren atia ireki do. Hemendik aurrera urrengo urtean eta legealdi hontan, ba, hori, akordioa eta adostasuna e, ba, gehien e, erabili behar dugu hitza izan bia da. Gure autogernua modernizatzeko, gure ongizatia bermatzeko denon akordioa behar dugu eta bueno, e, ba, oposizioan daozen alderdi gehienek ba, hortan baldin ba, os, ba bueno, e, bide hortan aurkituko gara.